nekea bada, eta keska, jakinez, solitzarez ez dira ikusten bizi sektoretik errelebo bat, eraz hori normal ekartzen du keska. Gobernuak nahi du gehiago hartzea ortzaindegietan, eta heldu eta profesionalak gutxiago ekin. Horrekin ezkira ados, nahi ditu metrokaratu gutxiago, ere eman horren zahatu zen egietan. Horrekin ezkira ados, gu galetzen dugu ere bai pertsona diplomatuak gehiago okaitia. Eta galetzen dugu ere gure praktiken analizak, momentu bereziak okaitia, bilkura gehiago, gure lana ongi egiteko. Eta hori denantzat, epitzen gira gau. Direk ikusi behar dute krebaren ondorioa dela kaltegarria ekonomiaren zat, eta beraz irabazten aldugula ekonomia blokatuz egiten ari den bezala. Ordan hori importantea da aipatzea, gora aipatzea, eta langilek sinesteko irabazten aldugula bloka hori.